Zuen artxiboa ikusiko dugu. Presta bete? Gu beti prest. Bai. Gurekin da Jon Garate. Aixo, Jon. Txalo jotzen diozue? Hombre, Maialen, hainbeste merezi. Gero ikusi behar. Gero jutak ban, agutxoren bat eroriko zaio. Bost urtek askorako maten dute. Askorako maten du. Ez, bai. 5 urte no gene, baina behin bizitza gehiago bai. Gainera. Bai, hemen daneti do. Atzerako, bai. Eta gaina behira, normalean, 3 kajakin, 3 artxibokin etortzen ez, gaur behira, ze piramide inda. Gaur, Bosta da zuen zemakia gaur. Horrela berri. Horretik, 5 urte dana pentsatuta dekagu. Ze suerte, 5 artxibo. 5 urte, 5 kaja. Eta, hasiko gea, a ber, hau nola organizatzen den pixkat. Toki pixkaten behar dut. Hau gerorako utziko deu, eskerrik asko Agus. Hau ez da posible, polita. Hau nik ordekoet. Eta hasiko gea hauekin, bale? Vale. 3 kaja dezkau hemen, bakoitzaren barruan bideo bat, artxibo bat, zuenak. Orduan, zue jun aukeratzen koloreak, irekiko dau, eta pista bat egongoa barrun, eta berzein dan bideoa, bale? Vale. Ordu, Eider, Vale. zeinekin hasiko gea? Berdea aukeratu. Berdea, bale. Zerbait edatik berdea? Beste gabe kolore politia. Vale. Argumento hona da. Bai. Pista, hause da pista. Los chicos del coro. Los chicos del coro. Ara. Zerbait, pista honekin, zerbait buruatzen zaizue, zeitzan daiteke. Koroa nahituta... Nik korun ibilitakoa, nahi? Bai, Ara. eta zure jo? Joe. Ze korotan ibilizea? Lazkauko korun. Lazkauko koroan. Bai. Eta zuek? Gudakigula ez? Lazkaokoan ez behintzat. Ez zuen sekula hola abestu, koro abez batza baten? Telebistan. Ostras! Ez da, Ai. igual... Nik bakit zerdan, ja. Bai, bakit, ez da bakit. Tio. Zein da, a ber, zer da? Zingen, hombre, eta noia eta arrestu. Zein zenuen? Gure kasako... Bai, ingen un koro bat, edo... Ez da hori, Ez da hori, zer da? Gu korukin juginen Happy Day programa. Hori atera? Ikusiko du, bale, ja, bi badezkau, ikusiko du zein da, bale? Hauxe da programa. Gure kasa 2018. Ze pasatzea, zuk ja ipatu dezu Happy Day, nik apuntatet, hori ez da posible dago. 10. urte urrenerako. Ba, hoxe, gure kasan abestu zenuten denak 2018an. Ikusiko dugu. Ai, ama. Beira. Venga, guazen ensaiatzera, nik emango dizuet tonoa. Ran, Robert, ran. Ran, Robert, ran. Berriro. Ran, Robert, ran. Ran, Robert, ran. Bikain. Baina gora, lurrak zerura. Oi, faltaz. Ja, parkatu. Txuku. Ongi. Zuen korrotako esperientzia hori. Ondo? Ondo, bai, gutxinez taldean ganden, hor lotxak bizka tarindu iten dira. Aldekan erresa. Abestia baita ona zan, orduan. Abestia ona zen, bai. Bai. Arrakazta seguratuta zen. Po, parte hori. Orain, egiten dute eta orduan po. Berak lasaitasun hartu, apuntatu beste bideo hori. Nik apuntatu, ez da posible nakaso noiz baita gertuko, zea baino Happy Dayen, ja esan dut. Bale, jarraituko dugu, kaja urdina eta kaja orilla. Aukeratu bat. Marker. Be, urdina. Urdina, bale. Urdinan barruan, aber zer da. Polita. Ostagarria. Ara? Publizitatea ez genuen nahi, baina, bueno. Portaventurako zarrera bat. Ara? Egon zarete inoiz? Bai. Gero, elkarrekin edo banaka? Ez. Markel da bio, bai, elkarrekin. Ara? Baina, telebistan agertu da zerbait? Ez, hori. Ez. Filtraziorik ez da egon. Kontzerturik ez duzu eskaini, ez, bertan? Oingo, ez. Norra intentzutena galdi bada, sarrera baten gatik kontzertu amatea jungo gara. Bueno, pistak ez digu balio izan. Programa ikusiko dugu, aber horla argitze dut, ja, bale? Miluze aurrak 2009. Zein da ba? Zein agertu da? Ni, nire txikitako lagun batekin jo nintzen umetan, ez jarri hoi. Zer modu? Eta, ondo, oso txarra gine, baina ez dakit nola irabaztik genuen eta portaventura jo. Zenbat urterekin izan zen hori?
LH bosten den uste. Ezakitzen bat urte. Mar bat urte. Bai. Ba, 10 urtekin portoenturako bideia bera nola irazizun, Eiderrek. Lazkaotik. Lazkaotik, eta nahi azama gauzatxe zuiezuek eskolatik kanpo. Aska. Eskola kirola. Eskola kirola. Ondo. Hemen, izerdi apur bet bai atarako zuie, Kirolien ez, baina pentsatu zapurtxu bet bai. Eta ondo esan alduzu, Oso polita. Eta zer moduz, ongi joan zineten? Ondo, bai, arki, eta Wii bat baita irabazi genuen. Baita ere? Bai, nik bestera non Wii eukiko. Eta oso ondo, egia esan ez esperientzi politia, oso urduri genden, Baina... Portoenturan gero ondo. Bai, perfecto. Bai. Egitazkoa zan zarrera. Bai, egitazkoa zan, eta disfruta Trampek ez, trampek ez bat ben. Vale, Hori eta alaitasuna. Ba, bukatzeko poza eta alaitasuna. Kaja hori badakizue, kaja kolore oso polita. Eta pista, venga, pista ikusiko dut zein den. Pistare ezin hobea. Orioko kamiseta bat. Iarri, ja. Nik ez dakit ezer, Oso talaitasuna bai, Xabi. Nik ez dakit ezer, eta Maialenek ustet ere ez. Oriokin zerbait egin dezu ez, Orion. Bale, Gabonetako... Gabonetako asunto bat ingen nuen horko. Orion joven Bai, joven. Espero dut hori zuen. Bai, bueno, horrekin lotza asko ez dezu pasa honekin. Lasai esan dezu. Ez, ondo. Gabon kantatzera gatoz. Bai. Gabon kantatzera gatoz programa. Asko gustatzen zaio gaina Maialeni. Maialen da fan, lehenengo fana. Ba, Orioko arrolarekin batera abestu zen duten, nogenekoak. Gogoratuko dugu. Oso polita. Bai, Oso talaitasuna, horia oso polita. Lotzarik ez dute pasatu? Ez hau polita izan da. Beste bidea uzagun? Bai, normalean atala hor bukatzea. 3 bideo, 3 detaile, jazta. Baina gaur, egun berezia denez eta 5 urte eta bidana, beste bi ditugu. Eta ziko geha gorriakin, bale? Hau da, opari bat. Detailak iteunez pertsona handi, opari bat. Ekarri dau. Eta kasu honetan, 3 etorri zate, taldean gehiago bazate. Vale. Zein falta dira? Olatz eta Jokin. Olatz eta Jokin. Jokin oso ondo, pertsona hona baino ez. Kasu honetan, hau, olatzentzat da. Olatzentzat, dekau artxibo bat aurkitu deu, nik uste behar ere ez dula esperoko. Ara? Eta ez da etorri, baina nik oparia eman nahi nion, Maialen. Orduan, begira, esango izuet ze urtetako da, honekin jatan esango izuet. Gaur egun, 1984. Hola! Nere kalkulon arabera, olatzek ementzun urte bat. Orduan ikusiko deu, olatz, urte batekin, eteben. Pista bezala esango izuet, txoin, esartu, sari bat baso jasotzea juntzala. 750.000 peseta irabazi zituen. Eira, sartu bideoa. A ber, ezautzen dezuen, Hau da. Nola ikustezue. Bera, hoi da txekia, 750.000, irabazizuna, ez dakit. Beira. Eta nola da hori olatz dela? Bueno, hola da, behintzat gordeta izen horrekin, nik uste beha dela. Ez bada deitu dezala, hor telefonoa jarri. Hola, ez bada zu deitu. Zuek ziurtatzen duzu bera dela. Pentsa, beira. 750.000 pesetarekin. 4.000 euro inguru, esan dira hori gaur egun. No, ba, zerbait da. Urte bete izateko. Hoi da, urte betekin 4.000. Eta beltza? Eta bain beltza, hau ingoet apartatu. Bai. Bai, kaja beltza, ez da posible jartzeu gaina. Ez da posible, oen, zuek lasaitu, bale? Kaja hau ez da zuentzat. Kaja hau da...
Xabi edo Maialenentzat. Maialenentzat. Bitako batentzat. Norentzat ote. Espero duzu egola oparin bat. Oparia? Bueno, opari bateo. Disgustan bateo. Esan berrekoa. Bai, esan. Vale. Lehen bailen. Pistakin hasiko beha. Pista da... Sobre bat, vale? Eta, zuen baimenakin altzen naiz. Hau ez den nik irekiko. Hemen erdin utzikoet. Nahi dunak ireki. Noren haute da, hoi da pista. Urtea esaten badia zu, laester esango dizu. Maialenek ireki du. Zer da Maialen? Ai, ama, Euskara okea 1988. Ara! Eta ume hori zein da? Bueno, Maialen Arzailuz. Maialen Arzailuz, Zalantzarik gabe. 7 urtekin. 7 urte? Bai. Wow. Laizzer agertuko dela esan. 750.000 peseta? Zer ez? Esatzen dira batzi. Ba, beira. Hemen do, zinta. Gaur, 9 eta 4 denetan, ez da posiblen agertuko da Maialen 7 urtekin. Ikusi nahi badezue, gaur 9 eta 4 denetan. Baina honik aurrera pentxiki batekarriet, Maialen, prestaltzaude. Ez. Ez. 20 segundu dia, baino mundialak. Beira, Maialen 7 urtekin. Badakizue Maialenak 7 urte dituela. Eta jakin ere badakizue atzo esan baitzigun, izugarri atsegin duela gimnasia egitea eta ondoren lo egitea. Oso ondo! Nikoleta txorekin. Pipilastrun. Pipi ditzen zidaten, bai. Ederra izango da, Hori izan da hasiera, kanta nola kantatzen da, bere koreografia oso sakona. Dana ikusten nahi bazue, 9 eta 4 denetan ez da posiblen. 9 eta 4 denetan ez da posible. Jon Garate, eskerrik asko. Ez horregatik. Venga. Adio. Aire.